Bueno, badakizue, getxotik mundura, mundutik getxora hurbil daukagu, erdu betiko moduan aretako karpan izango da, aretako plazan dagoen karpan, azaroaren 11an, hori bai aldatu dugu, gogoratu, azaroaren 11 egun osoan zehar, hainbat ekitaldi eta hainbat gauza familia guztiarentzako. Erdu. Aurten berezia da, 20. urte urrena ospatzen dugulako. El 11 de noviembre te esperamos en la Plaza de la Estación de las Arenas en el Getxotik Mundura. Getxotara baldin bazara eta ez bazara baita hurbildu eta zuk zeuk Getxoko garapenerako lankietzaren ONG-ak neska, mutil, gazte, gizon eta emakumeekin hainbat herrialdetan, Gambia, Peru edo Sahara askotarikoak bezala egiten dugun lana ezagutu ahal izango duzu. Te esperamos el día 11 de noviembre y donde tendrás una experiencia que seguro que no olvidarás. Kaixo! Medicus Mundi Bizkaia gara. Eta asteburu honetan Getxotik mundura azokan egongo gara. etorri zaitez gu ezagutzera! Aurten, Getxotik mundura, mundutik getxora, jaialdiko 20. urteurrena ospatzen dugu. Azaroaren 11an, aretako metro plazako karpara gerturatu. Anima zaitez. Zuek inbitatzeko, urrengo larun bata, bai, eske ospatuko dugu Getxotik mundura, azaroaren 11, eta gainera 20 urte betetzen dugu, eta zugabe ezin dugu ospatu. Oseak, etorri besedez, etorri, venga, zergatik ez?